esperando aquí. Kidea txilotu ditu Espainiako poliziak aste honetan eta bost kartzelara bidali ditu etaren aginduetara lan egitea leporatuta. Pablo Ruz epailearen arabera etak NASA izeneko egitura erabiltzen zuen nazioartean bere mezua zabaltzeko. NASA. Izen horrek Ozonoa elementu natural bada, oxigenoz osatutako molekula bada, stratosferan, 15. kilometrotik da, 40. kilometro bitartea gutxi gora bera. Bere... Sei urtetan, Hego Ameriketan, egindako lan bidaietan, bildutako...